Bueno, bere momentuan azaldu zen moduan, portu, Bilboko portu autonomoen aldetik bat zegoen aurreikusita, zera, kruzerizentzako kaia berri horretan aparkaleku bat egitea ere, azken batean goitoki horri zerbitzu emateko helburuarekin, baina azken batean akorde horretara jaiatu gara, Bilboko portu autonomoaren aldetik getxoko udalarekin, aparkaleku subterraneo hori zera, leku, beste leku bat eta mugatzeko, hain zuzen ere, arruzeko kaia horretako gune berde horretan, ezaguna den gune berde horretan. Gure balorazioa guztiz positiboa da, alde horretatik, hori dela eta hori bat eta lai batu gara, zikusten dugu, ubikazio berri honen bitartez nolabait, bai egeagako ondartzari eta bai kirol porturi zerbitzua hobea izango dela, urbilago da horako, eta ikusten dugulako ere, ubikazio berri honen bitartez nolabait, esparro horietara urbitzen diren kotxeak zartuko dira aparkalekuan eta beraz ez direla ibiliko bai ondartzatik eta bai kirol portutik, eta horrela nolabait askartu egiten dugu bertako kotxeen mugimendua nolabait izateko, ez da? Azpimarratzea, Iruren plaza aurreikusita daudela printzipioz, Lurraspian izango dela aparkaleku berri hau, mantendu egingo dela estetika berde hori, antzuzen ere zelai horretan okan estetika berde, eta akordio hori ja aurrera ematen ari dela, antzuzen ere gaur goizean, gaur bertan, Bilboko Portu Autonomoaren kontseiluak erabakiak hartuko ditulako, alde batetik proiektu teknikoa kontratatzeko helburuarekin eta bestaldetik azterketa finantzieroak egiteko helburuarekin, eta beraz aurrera doala proposamen hau. Gure aldetik, gure balorazioa guztiz positiboa, gure postasunaz, azken batean nolabait proposamen honen inguruan egiten, eta hori zen gure guk ikusten genuen kokapenik hoberena edo egokiena esparro horretan 2007-tik hasi ginen azterketa hauek egiten, eta beraz portuarekin bat gatoz nolabait proposamen hau aurrera dutxatzeko momentu da.